Kaixo, guara itxibon eta julen gara, Politeknika Txorierriko ikasleak, eta egin dugu CIVMI.eus ziberbullyinga saihesteko. Ziberjazarpena gaur egun oso arazo larria da gazteen artean, eta askok ez dakite nora joan. Horregatik erabaki genuen webgune bat egitea, informazioa eta laguntza leku bakar batean biltzeko. Prozesua ez zen erraza, baina oso berazgarria izan zen. Inork ez zigun erakutsi nola egin. Guk geure kabuz ikasi gendun. Webguneak, tutorialak, YouTube bideoak, dena erabili gendun aurrera egiteko. Baina ez genuen soilik interneta arrunta erabili. Adimen artifiziala ere tresna bezala erabili genuen. Zalantzak argitzeko, ideiak hobetzeko, kodea ulertzeko. Autodidaktak izan gara erabat. HTML diseinu araguak erabiltzailetzako esperientzia. Dena guk ikasi genuen, pizkanaka, akatsak eginez eta berriro probatuz. Hori da gehien harro gaituena. Proiektu hau talde lanaren emaitza da. Ziberjazarpenari aurre egiteko sortu genuen eta danon lanaren gabe ez zen existituko.